Eixo, bideo honetan ebidenziatuko ditugu hiru A eta hiru B atalak nola egin ditudan. Vale. Alde batetik hiru A atala, hemen ikus dezakegu, komunikazio eta elkarlanerako erabiltzen ditugun kanal eta tresnak. Bertan azaltzen da bideo bat, eta hemen ikus daiteke nola drive erabilita eh, dauzkegu eskolan egiten ditugun eh, erronkak. Vale. Bestalde, hiru B atalean, hemen bideo honen bitartez, txertatu duguna da, eduki digitalak eta baliabideak ikaskuntza plataforman. Gure ikaskuntza plataforma Moodle da, Moodle izenekoa, eta bertan bideo bat txertatu dugu hiru B atalean, eta hemen ikus daiteke zer modutara eh, funtzionatzen dugun. Bai, hemen ikusten da, nola txertatzen ditugun materialak eta nola funtzionatzen du. Bale, bale, modu honetara, azkar gainetik ikusteko, ikusten da nola dauzkagun plataforman sortuta materialak. Bale. Ba, eskerrik asko eta hurren arte.